Non ikusi ahal izango da Napardez berrian, Martin Ugalde Kulturparkean, webgunean ala kioskoetan. Webgunean. Zein da taun pasatu ondoren Nafarroako lehen herria? Lizarraga Bengoa, Lizarrusti ala Lizarraga? Lizarrusti. Non zauritu zuten Zumalakarregi? Bilboko setioan? Bilbon. Zer urtetan estreinatu zen Josean Zileben? 2013, 2014, 2015? 2014. Non dago Karlismoaren museoa? Ormaiztegin, Durangon ala Lizarran? Ormaiztegin. Zein txakur agertzen da Orreagan Napardez filmean? Txakur gorria, Pluto ala Perro Sánchez? Perro Sánchez. Napardezen zer botatzen diote ibaian Jolanda Barzinari? Arrautza, tomateak, tarta bat? Tarta bat. Napardezen zein musikari agertzen da erreka batean etzanda? Peio Reparaz, Inaute Lorrieta, Lagor Inaute Lorrieta. Beinat Iturriozek prentxan iragarri duenez, nork egingo du A Town of the Deaden laugarren zatia? Quentin Tarantino, Spike Lee, ala Steven Spielberg? Kamiltxo hartza agertzen da Napardezen, zein formatan, bizirik hilda ala zombi gisa? Zombi gisa.